Lab sindikatuak industria politika berria aurrera eramateko ezinbestekoak diren 10 neurri aurkeztu ditu. Azaldu dutenez, borondate politikoa egon eskero gauzagarriak direnak eta era urgentean hartu beharrekoak. Bat, industria plan bat osatzeko benetako eztabaida egitea. Bi, euskal industria ez dago salgai, beraz, deslokalizazioen kontrako plana proposatzen dugu. Hiru, ikerkuntza eta garapen gastua Europan helburua den 3% parekatu. Lau, bultzada publikoa sektore estrategikoetan. Bost, enpresa itxieren kontrako babes neurriak. Sei, belanaudien arteko jakintza transmisiorako errelebu kontratuaren bultzada. Zazpi, enpresen demokratizazioa. 8, negoziazio kolektiborako eskubidearen bermea. 9, hezkuntzan sortzen den ezagutza ez galtzeko neurriak. Eta 10, industrian emakumeen ekarpena bermatzeko plana. EAJ eta PPren arteko akordio ekonomikoak kritikatu eta industriaren egoera onaren inguruan Arantxa Tapia sailburuak egindako adierazpenak gezurtatu dituzte. Eusko Jaurlaritzarentzat industriaren egoera ona dela esaten dunean, esan nahi duna da, enpresari batzuen, lobby enpresarialen egoera ona dela. Eta egia da, enpresari horiek krisitik atera dira. Langileak ez dira inolaz ere krisitik atera. Eusko Jaurlaritzari industria egoera larriaren aurrean eserrez egitea eta Espainiako ereduaren translazio hutsa izatea egotzi diote. Bi aukera daude etorkizuneko industria erekitzeko. Edo prekarietatean, murrizketetan eta kostu murrizketan lehiatu, edo inbertsioan, kualifikazioan, pertsonengan lehiatu. Eta oso garbi, Eusko Jaurlaritzak lehenengoaren aldeko hautua egina dauka.